Datorren asteburuan gure udaran ohikoa bihurtzen ari den erromatar jardunaldiak ospatuko dira. 2 egunetan izango dira, larunbat eta igandean, eta 4. edizioa beteko dute. Azken urteetan arrakasta izan dute eta gero eta jarraitzaile gehiago ditu festa bitxi honek. Aurten gainera, herritarren parte hartze interesgarria topatuko dugu bertan. Gaur hemen Zarauzko Arte eta Historia Museoak antolatzen dituen erromatar jardunaldien 4. aldia aurkezteko bildu gera. Aurreko aldietan bezala, Zarauzko udalak kultura sailaren bitartez bere laguntza eta babes osoa eskaintzen dio erromatar jardunaldiei. Eskertu baita Gipuzkoako Foru Aldundiari eskaintzen duen ezinbesteko laguntza. Jardunaldi hauek Zarauzko udaldiaren ekitaldi klasiko bihurtzen ari dira, eta gure arbasoen bizimodua ezagutzeko aukera paregabea dira. Aurtengo aldian aipagarria da, izango den zarauztarren parte hartzea, geroz eta zarauztar gehiago batzen baita esperientzia hau bizitzera. Aurten protagonista zuzenak izango dira, barduloen bizimodua guretzako ikusgarri eginez. Bizimodua antzestuz eta azalpen bidez aberastuz, eta nola ez gure eskerrik beroena bolondrez moduan parte hartuko duzuen guztioi. Hilaren 22 eta 23an, Arantxak esan duen bezala erromatar jardunaldiak ospatuko ditugu, 4. aldia izango da, eta berak adierazi du moduan aurtengoan Arrosategi parkean izango da. Ekitaldiaren egitaragoari kasu eginez, goizeko 10etan hasiko da kanpamenduaren irekitze ofizial hori, eta irekita egongo da arratsaldeko 8 bitartean larunbatean. Igandean berriz, 10 eta ordu 2 bitartean izango da. Ekitaldien barne, esan, 11etan eta 12etan, larunbatean, tailerrak izango dirala bertako kors primagalikaren laguntzaz, eta nire esan bertako bizitza hori ezagutzera emateko. Eguzkitako erlojuak egingo dituzte, tailerrera hurbiltzen dien ume guztiak, eta maila hortan bai komeni dela 11etan edo 12etan gogoratzea direla bitxanda horiek. Badakizue aztarnategi badaukagula bertan daudela historiako aztarna hauek, jardunaldi hauen oinarria direnak, eta aztarnategi honetara ere bisita gidatuak izango dira, bai 12 eta bai 4 ere. Bisita gidatuetan parte hartzeko eta izateko aukera ongi disfrutatu ahal izateko, komenigarria izan daiteke aurrez izena ematea. Eta izen emateko leku eta epea museoan da eta ekitaldiaren aurretikan egitekoa. Baina bada ekitaldi nagusi bat, dala zarauztarrek bultza dutena, eta barduloiek erromatarrak iritsi aurretik hemen bizi ziren, hoien bizimoduari hurbiltzeko lagungarri izango zaiguna. Hau izango da, larunbatean arratsaldeko 7etan euskerazko bertsioan, eta igandean, ordu batetan, gaztelerazko bertsioan. Esan, bolondrezez osatutako talde badela, eta gero, patxik azalduko digula pixka bat ze intentzio, ze helburu edo ze nahia dituzten antzerki honekin. Honekin esan eta gogoratu, tailerra daudela umeentzako, bisitak gidatuak daudela, egun guztian zehar egongo direla erakustaldiak Arrosategian, eta ez dela besterik, denerik gonbidatzea besterikan bertaratu eta ezagutu ahal izateko geure historiaren ataltxo hau, ez da? Jardunaldien barne berrikuntza nagusia herritar talde batek osatutako antzezlana aurkitzen dugu. Patxi Santamaria arduratu da lan hau prestatzeaz. Gonbidatu ninduten, pixkat antzerki herrikoi bat, gidoi bat osatzeko eta zuzentzeko, eta hortan aritu gea, Juanjok esan bezala, 12 aktore gaude tartian, herriko jendia, eta haien esfuertzori esker ere lortu da antzerkitxo burutzea. Esan beharra dago, Bardulerren historia ez dela bakarrik antzerkia 7etan eta ordu batetan, Juanjok esan bezala, baizik eta kanpamendu hortan larun bat osoan eta igandean ere badaudela erromatarren txoko bat eta baita bardulen txoko bat, eta hortan daudela oinarrian 3 esparru bezala. Bata da umen jokuena, espanez konfunditzen larun batan arratsaldean egingo dana, baina hori zehazki programan salduko da, eta han jokatuko dira garaiko ezaguna dugun jokuak dirala inka lurrean jolasteko, baita ere zera kanikak buztineko eskarrikak egingo dira kolaretxoak, halako joku batzuk garaian nunbait egiten zianak, ez? Gero egongo da beste esparru bat, izango dela arrantzaleen etxea edo arrantzalen txokoa,
itxasotik gertu bai gaude, eta logikoa da, arrantza, eta astarnak handigileak izanez egitezala bai leku honetan eta bai garaia ditan, eta baita ere beste txoko bat izango da nekazal edo, nekazaritza garatua zen jakina baita ere abeltzaintza, eta hor beste txoko batean azalduko da haien bizitza, ez? Horrekin izan nahi dut, egongo dela egunean zehar, gure aktoriak baita ere egunean zehar kanpamendu hori bizitza ematen, ez? Izango da parke tematiko moduko bat, eta egongo dira aktibidadeak, egongo da landarekin egongo da gizonezko bat, Dani zerbait egiten, da baduka bere gauzatxo bat, janari motak ere prestatuko dira, egongo dira josten egunak eta gero sareak ere bai, azalduko ere bai arrantzalen txokoan 7 metroko narruzko barku bat, hori ontziolakoak edo Pasai inguruko jendeak, barkatu nola? Albaolakoak, egin dituzte arkeologia itxasontzi eta itxaso bizitzaz, eta horiek ekarriko dute alako narruzko garaiko barku bat, eta horrek egunean zehar osatuko ditu hainbat ekitaldi eta hainbat gauzak. Ez orduan jende egongo da, ikusten eta galdetzen, eta pixkat aldan neurrian adiraziko dira garaiko gauzak. Eta gero horren errematia eta erabat batea resumen edo azalpen bat izango da antzerkia. Eta antzerkia izango da, parte hartu duen jende horren gehienguak egingo du antzerkitxoa. Eta horrekin egin nahi izan duguna da alde batetik, ezin dugu ahaztu dala errekreazio historiko bat, hau da, nola bizitzean, ze ohiturak, ze gauzak egiten zituzten dauzkagun informazio apurrekin, baina antzerkia denez ere saiatu geha aspektu ludiko txiki bat ematen, jostagarri bihurtzeko. Eta nik eskerrik asko hemendik ikustitu batzuk, hemen atzian badaude disfrazatuta gure lagunek, eta parte hartu dutenei eta pazientzia zegoen dienein hainbat ordu sartuz, benetan eskerrak, lan polita indezuelako, eta iruditzen zait, herritarrok eta gure bizitariak, Zarautz udaran beti jendez beteta baitago, gustatuko zaielakoan, ez? Eta oinarrian, antzerkia 20 minutu, ordu erdi iraungo du, eta Juan Jok esan du bezala, arratsaldean larun batean euskeraz izango da, eta igandean erderaz, eta oinarrian aktoreak lana berdin egiten dute, bakarra dago personaje nik egingo dudana, dala narratzailea, eta era berean museoko gidaria, egingo dula bi bersioak, ez pixkat euskeraz izango da, eta antzerkiari gehituko zaizkio informazio dokumental moduan, eta igandean, eguerdian berriz, antzerkia berdin izango zen, baina narratzailean neu erderaz emango nuke hainbat datu jendeak kokatzeko, eta kanpoko jendeak ere uler dezaten zer ikusten dauden, ez?